Atzale ondan hori. Apa, esi, ez da arresa gaur hemen egotia, gainera alboko bi profesional berbeitzen dauen horrein hostien, igo aiuna eta hasi ai berbetan. Baina, bueno, mutikotatik ez, umetatik ezagunek hasi. Umia bitzen eta ja ferreria zen gebiltzan gora eta bera korrika. Gero, mutikotan, orduen hasitzen lagunek izeten, ezta? Da, azten azpintzetan, digo, zenbat momentuen pasan du, zenbat parrandein ditun, zenbat diskusio, eta zerrealdi, gomizik esaten zaben muruen. Irekin egoti eta azarre ez egoti esan behar, baina, bueno, ze gustora beti.